hemen gauz, ez da bede, beste gauzatxuk pare bat egiteko. Ia uste zen eskizuen. Beitu, hau da egingo duguna. Begira, zena puntu notzen dago. Iepa! Kontuz hipnotikoa da eta. Bueno, lehenengo jostaiorako erabiliko dugun materiala hauxe da. Urdinari zati bat, 30 cm gutxi gora bera, hau oso lodia da. Etxean daukadana da. Argalago eukiko bazenute etxean, asko hobeto. Gero, kortxo bat. Kortxo da rematerako, kortxo zati bat. Erabilitzak ezuen beste gauzaren bat, edo ere bai urdinari abera, dolestu, bueno, ikusiko duzu amaiera. Eta azkenez, pajita bat. Aiba, magia! Kolore estatu egin dira. Zelako suertea. Bale, hasiko gara. Hartuko dut urdinaria eta zerbait zilindriko batek, zenbait zilindrikoa, hau ez da zilindrikoa, baina, bueno, más o menos zilindrikoa, hemen bueltak emango dit. Dolestuko dut. Honen tamainoa, joango naz, bueltak emoten. Honeri kostatzen zaio bueltak emotea oso lodia dela. Baina gu. Hoi ama, maite zait. Eta orain atara behar dut. Bai? Orain lusatuko dut, estiratu egin behar da. Claro, honetarako indarra duki behar da oso lodia delako. Baina lortuko dugu, más o menos. Honatxe, geratu behar zaigu. Bale, orain hartuko ditu pajitak eta zatitxoak egingo ditut. Zatiak izan daiteze eso sondiak, pues de aquí, a ver, más o menos. Bueno, horantxe, kolore desbenetakoak. Kontuz, emosterakoan badoaz egan egiten. Bale, kortxo hartu, topeak egiteko. Moztuko dugu. Ta. Ipiniko dugu, hartuko dugu zera, eta baten sartuko dugu. Horan. Eta alikatearekin igual, dugu vuelta inorez minik esartzeko. Horan. Eta sartu. Orain, pajita sartuko ditugu. Sartuko ditut. Batzuk, horantxe, a ber, bi, hiru. Kolore bakoitzeko hori da, nahi duzu bezala. Eta amaitzeko, bueno, ia funtzionatzen dauen, begira. Ipiniko diot beste tope bat. Sartu. Bera, dolestuko dugu.
Eta, voila. Eginda. Begira. Holan ez bada, geratzen bat zaizu, igual egin behar dena da, pitin bat gehiago, pues, zabaldu gehiago, gertatzen dena. Hau oso ludia denez, kostatzen da, baina, argalago badaukazu,